Ba, urte honetan badirudi baietz, azkenean izango dugula ganorazko inauteri bat, eta esan beharruguna da bazela garaia. Dakizuenez, aurten eta 10 urteren ostean, Bilboko konpartzak antolatzen duen desfilea kale nagusira bueltatuko da. Gu desde luego pentsatzen dugu, inoiz galdu beharre zuen espazio batera bueltatuko zela. Baina edozein kasutan, aste nagusian markatutako bidetik edo bidean kokatu dezakegula aurrera pausu hau. Bide honetan oraindik pausu gehiago eman beharko dira, baina uste dugu kontsentsuan eta adostasunean hartutako erabakiak positiboak direla. Batez ere, mota hauetako erabakietan Bilboko konpartzak bezalako agente erabakior bati behar merezi duen espazioa eta garrantzia ematen saiolako.